Hilabete honetan, irri aldizkarian, ekografiai buruz hitz egingo dizuet. Badakizue ekografia bat zer den? Zuek amaren txabelean zeundetenean, medikuek sabelari egindako argazkia zuek nolakoak zineten ikusi ahal izateko. Tai, orain neska mutil handiak zarete, baina orduan txiki-txikiak zineten. Bagira, zuek etxean baduzue ekografia, erakutsi eskatu etxean. Eta bestela, bamarrazu, zuek amaren txabel barruan egongo bazinete bezala. Eta gero, marrazki hori bidali, irrienlaguna.com webgunera. Pilotatxo bat unibertsoan